Bueno, atxaldeon, hasiko gea apirileko ohiko bilkurakin. Arratsaldean guztioi, eta lehenengo puntu bezala izango litzake 2023ko martxoaren 30ko udalbatzarrak egindako batzarraren akta zein zirriborroaren onarpena. Baten batek zerbait dauka esateko, aldaketarik, proposamenik? Ez. Vale, orduan bozkatzen dugu, aldeko bozkak? Bigarren puntu izango litzateke HIE 5 Iturtxo eremuko Iturtxo bideko kaleko 6 zenbakia berreraikitzeko xehetasun azterlanaren behin betiko onarpenean akats zuzenketa txiki bat egin zen, komentatu zen, berez jartzen zala dokumentua uztailak 28an onartu zala, baina berez onarpena azaroak 11an egin zen. Orduan da, aldaketa txiki hori egitea zen, dokumentua bialdu zana, ondo bialdu zen, azaroak 11, baino gaizki jasota zegoen. Orduan aldaketa hori eta zuzenketa txiki hori egitea zen. Beraz, ez dakit baten batek zalantzari daukan. Bale, bozkatuko dugu, aldeko bozkak. Hirugarren puntua izango litzake Ordiziako udaleko dirulaguntzen ordenantza orokorraren aldaketaren onarpena. Ez dakit bialdu zitzaizuen, datu idatzi txiki bat, esanez, aldaketa nagusiak zeintzu ziren, eta ez dakit horren inguruan zalantzari daukazuten, argiketarik beharte zuten, norbaitek zerbait esan nahi duen. Ez, guk gure aldetik bakarrik aipatu informazio bat zaurden, bai aipatu genduen erabateko lanketa teknikoa izan dela diru laguntzen marko orokorra ezartzen duen ordenantza hau. Ez dugu guk zentzu hortan horregatik zuzenen parte hartu, hasieratik ulertu dugulako, bai idazkaritzatik, landudan dokumentu bat izan dena, marko orokor bat jartzeko udaletxeen departamentu guztietan ematen dien diru laguntzei. Horrelako marko orokor bat onartu genduen, baino onartu egia da lege berri batzuk ere atera diela, bai berdintasunen eta bai beste esparro batzutan txertatu beharra daudenak, eta gero egia da diru laguntza oso ezberdinek ematen ditugula Ordiziako udaletxetik, izan kulturan, izan euskeran, izan gizarte zerbitzutatik, baina denak diru laguntza izaera dauketenez, marko konkretu bat bete beharra daukete. Orduan, honekin helburu bai da, marko hori denak argi edukitzea legez zer izan behar dan bete beharrekoa, eta gero egie da, hau oinarri hartuta, aterako dituztela bakoitzak, deialdi bakoitzak bere oinarrik, bere basek, eta hor ja sartuko dela bakoitza bere esparrutan. Aurrekon, nahiak adierazi bezala, idazkaritzatik bai bialdi zaizue pixkat, txosten baten adieraziz ze jaso dan, ze lege aldaketa eta zergatik egin dan ordenantza hau, eta pixkat nolabait esatearren, diskrezionala ondan erabakirik edo ez dago, agian bai egin da lanketa bat, eta lanketa hori egin da idazkaritza eta sailburu ezberdinekin, eta izan da diru laguntzak lehiaketa bidez dien horietan, sortu behar baldin bada epaimai edo tribunal bat, hori nola sortuko dan, teknikok nola sortuko duten, edo horrelako kasuak ez daudenen baita, teknikariaren txostenak nola ordezkatu dezaken holako tribunal edo epaimai hori, eta hori izan da baita, idazkaritzatik egindan lanketa bat, sailburu ezberdinekin, bai kultura, bai gizarte zerbitzuak, beraien artean esan nahi dute adostu dutela espediente bakoitzetan nola lan egiten duten, eta zein da egoera, eta hori ekarri dutela. Horre arte esan nahi dut, eta erabate teknikoa eta juridikoa zen lanketa bat izan da, guk zentzu hortan ez dugula aportaziorik edo lanketa maioietan parte hartu. Bai, esatealdea da pixka bat egia da idazkaritzatik nabaritu genuna izan zen, zegoen ordenantza bat, baina egia da arau berriak atera diela, eta horretaz gain, bazeudela erreglamentu batzuk hor galduta zeudenak edo, eta beste prozedura
berezi bat zeukatenak. Eta hortaz gain, ikusten genuen ere, departamentu edo sail bakoitzean, pixka bat galduta zeudela, prozedura aldetik edo nola izapidetu behar zituzten diru laguntza horiek. Orduan egin dana da, lege hartu da, subentzio lege hartu da, eta erreglamentu hartu da, diru laguntzena, eta egin dana da, lanketa egin da, departamentu bakoitzean, aztertu da, ze diru laguntza mota ematen dian, da pixka egin da, legea uzten dituen guztioetan, zehaztu aldan horrien orokortasun batean, ez? Gero, alkatek esan duen bezala, oinarri espezifikoetan da benetan egiten dana lanketa eta horre egiten da esparru bakoitzean eta diru laguntza horren baldintzak ikusita, hor ja espezifikazio guztiak hortzuten dira. Baina bai egin dana da, eta lanketa horren ondorioa ere edo pixka bat zuzenduta zegoen, teknikariak ere jakinen gainean izateko, beraiek ere parte hartzea eta ikustea ez dela bakarrik juridikoak egin dugun bateratze ordenantza bat, danon artean ikusteko, eta bestalde, aurrez zeuden erreglamentu horiek, iraungita gelitzen dira ordenantzaren bitartez, bestela jarraitu beharko nuke, prozedura udal batzatik pasatu behar izateko prozedura horrekin. Eta hori izan da pixka bat ordenantza bat geneukan, baina ordenantza horri beste guretzako behintzat edo juridikoentzako eta baita teknikarentzako errezago izatea eta espezifikazio gehiagokin eta beraiek ere galduta sentitzeko. Hori izan da gure helburua nagusia. Bakarrik gauzatxo bat, bai genuen hainbeste zalantzak, teknikalariekin hitz egin dugu, nahiakin eta iratekin, eta argitu egin digute, oso ondo. Baina badago bat, eta berarekin ere komentatu izan dugu, berdintasuna eta politiko-linguistikoa txertatutan bezala, transversala moduan, guke nolabait ere eskatzen genuen txertatzea guk erdera esango zen, ez da ditut ondo euskara esatea, eta diversidad fisika, psikika nola baitez. Politika horiek pixkat, juteko sartzen eta sensibilidadia sortzeko instituzioan bertan, bide luzea gehatzen zaigu eta. Orduan, esan ziguten, nola baita legea dagokio eta bete beharreko bestela besteak sartu egin diela, baina nola ez, biden sartuko dutela, bai plantillatan, edo bai, gero ja basek edo egiterakoan, horre, pixkat eskatzeko. Ordenantzan sartu daitezke gauza ugari, baina, berez, sartu dana da, derrigorrez legeak esaten duna, transparentalki sartu dara, bestela ordenantza egingo genuke oso farragosoa eta danetik emolitzeke ez. Orduan egin dana da, orokortasun hortan, benetan, berdintasun legeak eta hizkuntza politikak bai eskatzen dituenak, derrigorrez dienak sartu dira, baina, margen hori uzten da, gero, oinarrietan argi dago, sartu behar dira, txertatu behar dira aniztasunaren inguruko printzipio guztiak, eta hor joku librea dago hor egin daiteke, eta hor lanketa bat egite. Horregatik da berezko garrantzia dauka gero oinarri horietan esparru bakoitzean ikustea, eta zehazki diru laguntzeetan ze afekzio izan dezakeen, eta aniztasuna egoki txertatzea. Baina hori izan da arrazoia, ez sartzerena ze sartu daiteke gauza asko. Bueno, zerbait gehiago esateko, bozkatzen dugu aldeko bozkak. Laugarren puntua izango litzake, 2022ko udal aurrekontuaren likidazioaren onarpenaren berri ematea. Bai, informazio batzordean bai aipatu zitzaizue, justu oraingoan plenoko deialdiarekin bidali zaizue baita kontu hartzailearen txostena. Aurrekoan egon ginen behakin, badakizue momentuz behintzat metaketa bidez daukagula kontu hartzailea, propioa momentuz ez dagolako, bajan dago eta gaina postua estabilizazio prozesuan dago, eta, printzipioz hau da likidazioa. Epean egiteko, naiz eta metaketan egin, martxo amaiera da berez ezarritako epea aurreko urteko ekitaldiko likidazioa egiteko, eta hola aurkeztu dute aurrekoan egia da aurreko urtean egon ginela beharekin, eta esan zigun agian igual aldaketa batzuk edo daitezkela, pixkate zalantza sortzen dalako, badakizue patrimonio municipal de suelo erabiligendura gauza batzutako, eta horren konputua zehaztu beharko lukela, baina, dekretu bidez onartzen da likidazioa, eta guain horrekin
osatuko da kontu orokorra, hori bai egingo dana da, aurrerago, baina bai finantza batzorde bereziak egingo dio hasierako onespena, eta gero ja plenora etortzen da behin betiko onartzea, kontu orokorra badakizue ez udalana, baizik udala, majori, ordizialatzen eta guztia hartzen duna. Orduan, likidazioa zentzu hortan, kontu hartzeak egindakoa da, eta ez dagoela besteik. Txostena bidali zaizue, txostena pixkat zehaztuta azaltzen da, eta gero, hor, badakizu baita, abenduaren 31ako epe muga edo hartzen dula, argazkia horre egiten dela, hor badaude iaztik hasitako zenbait gauza orain bukatzen ari dienak, eta horiek argazkia kompletogoa bai ematen dute, baina abenduako 31ako irudie da, 22ko ekitaldien. Eta horren inguruan, esan dakoa, txostena bidali zaizue kontu hartzailearena, eta ezin zalantza edo, galdetu. Bosgarren puntua izango litzake kontu hartzailearen ingerak, ker 0011. Hemen, Emilak komentatu du eta arrazoi dauka txostenean, badaudela gauza batzuk zuzendu beharrekoak, gauza hori jartzen dira martxoa, otsaila horrelako data batzuk, eta zuzenduko dugu eta egokituko dugu txostena. Seigarren puntua izango litzake alkatetzako dekretuen berri ematea, eta izango litzake 226 zenbakitik 547 zenbakira. Kontu ematen da. Eta 7. puntua, galderrekuak. Zerbait esateko? Ez. Printzipioz, amaitzen dugu. Nik eskertu nahiko nukez, gaur da nire azkeneko eguna, idazkari orte bezala, eta ortezko bezala, eta, eskertzei zuet, nola tratatu nahi zuen, eta, zuekin egon izan 6 hilabete hauetan, izan den. Beraz, eskerrik asko, bale? Gure aldetik bai eskerrik asko, hilabete guzti hauetan, idazkariaz gain, kontratuzioa hotelanak ere, biak batera, oso ondo baino beto eramateagatik daukan zaitasuna izan da. Osak eskerrik asko gure aldetik. Eskerrik asko, eta listo.